Ani Ernoren neska baten memoria liburua itzultzea egokitu zait, eta bertan kontatzen du Ani Ernok bere beste liburu ia guztiak bezala autobiografikoa da, beraz kontatzen du 18 urterekin bizi izan zuen lehenengo sexu esperientzia. Hori da, gertaera horretatik abiatzen da, baina gertaera hori kontatzen du 50 urte geroago, menderdi bat pasata, hasten da gogoeta egiten, ulertu nahian, orain guztiz arrotza iruditzen zaion neska ark bizi izandakoa. Bere garaian iruditzen zaio etzula ulertu zer bizi izan zuen, eta hori menderdi geroago saiatzen da, memoriaren bidez, idazketaren bidez, errealitate hartara hurbiltzen eta egia hura berreraikitzen. Etengabeari da garaiaren eta orainaren artean, ura eta ni eta ura, eta neska ura, etengabe kombinatzen ditu, atzera aurrera baten dabil, eta aldi beren, bere beste liburu guztietan egiten duen bezala, gertaera pertsonal subjektibo batetik abiatzen da, baina fenomeno kolektiboago batzuk deskribatzeko aprobetxatzen du. Eta hori oso irakurketa batzutan deserosoa, esango nuke, idazkera oso gordina daukalako, baina edozein emakume identifikatuta sentitzeko moduko liburua dela iruditzen zait.